13. mendea. Mendiek inguratzen duten aran sakonean dagoen txoko honetan, artzainek markatutako bideen artean eta zeruertza zaintzen duten harrizko dorreen babeslean, hiribildua sortzen hasi zen. Paseko leku bat zena, pixkanakan etxe bihurtu zen. 1328 urtean, toki honek hiribildu gutuna jaso zuen, eta bere patua markatu zuen izena, Villanueva de Oñate. Bertan, arkaitzetara lotutako sustrai tinko gisa jauretxe handiek sortu ziren, sendo, iraunkor. Oñatiko kondeak lehenik eta gero dukeak hemen finkatu zuten beren boterea. Kale hauetan aliantzak erabaki ziren, legeak idatzi ziren, mugak zaindu ziren. Baina Oñati ez da bakarrik boterea eta leinua. Eguneroko lana ere bada, lurra lantzen duten eskuak, kantuan altxatzen diren ahotsak, harrizko hormen eta plazen artean egosten den bizitza. Nobleziaren eta herriaren artean, harriaren eta aleginaren artean, Oñatiren nortasuna induz doa urratsez urrats.